historia zen, ba, bueno, Iñaki Muruak esan ziren, Sainuaina joan beharrez joan naizuela, bisita Zortziolegora aitai, eta nik asko uste gabe, trikimaila batzuk erabilita, bueno, egitxe ginen mentzat Sainura, eta Sainura egitxe ginenean, nahi zen esan, eguraitan irudia izan zion, kaixo goxe, torri nahiz, ba. Bisita oso horri nizun lehendik ere, eta etorri da eguna. Doktore zaude, txapelak izan zion, bizitzan zehar hainbestalez jantzete jantzi ingo zen duen, baina zio zen inoiz txapeldun duen batik jantzi. Baina, bueno, ondoren guzti zin duzen, bat txapeldun egin eta honek jantziko jorten txapeldun egin txapela. Jokizton zuztu gontzen egizan, enun petatzen, inundik inoiz, eta inoiz zen buti pasarein egin. Eta, ba, pasota ilusit joa eta jo, lehenko zuztu kristona. Eta zartu egin gara zen, jom, beste izbaztuko egin nahi, baina, bueno, eta, ba, pasua egin, bera egizatik ezetz. Zen naiz orain.